Kuba Informazioneko koordinatzaile Jose Manzanedak idatzitako Kuba Verdades y Mentiras liburuaren aurkezpena egin zuten egubakoitzean kulturaten, Debagoieneko Ezker Kulturguneak, Askapenak eta Ezker Anitzak antolatuta. Bertan, Kubaren kontrako ahotsek sortutako narratiben aurkako argudioak eman zituzten. Izan ere, Jose Manzanedaren ustez, botere politiko eta ekonomiko handiek Kuba ez demokratiko bat irudikatzen dute, giza eskubideak errespetatzen ez dituena, eta harendako hori ez da horrela. Dio, Kuba ez dela paradisua, baina ez da infernua ere. Badago ekonomia liberal kapitalista, eta narratiba horretan Kuba, Venezuela eta beste eredu batzuk etsaiak dira, ez dira demokratikoak narratiba horretan, giza eskubideak ez dira errespetatzen kanon edo onartzen den kanon horren barruan, eta horren kontra, eta Kubaren kontra, Venezuelaren kontra, eta edozein eredu alternatibo baten kontra eratzen da, sortzen da mitologia bat. Hain zuzen ere, argumentazio horren kontra hitzaldian azaldu zuen, UNICEFen arabera Latinoamerika osoan haur desnutriziorik gabeko herrialde bakarra dela Kuba, eta munduko osasun erakundearen arabera Amerika osoan haur hilkortasun tasarik txikiena duen herrialdea ere bai. Momentu historiko honetaz ere jardun zuten hitzaldian. Izan ere, Manzanedaren ustez, Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidente izendatu izanak, blokeoaren estrategiarekin bukatzeko aukera irekiko dio Kubari. Aukera bat dagoela Estatu Batuetan, aukera bat daukala Joe Bidenek nahi badu harreman normalak sortzeko prozesu bat momentu honetan, gainera gauza importante bat, Kongresua eta Senadua Partido Demokrataen eskuetan dagoela. Eta nahi badu benetan Obamak esan zuen bezala bere momentuan altzatuko dutela blokeoa, posiblea da. Izan ere, liburuaren egilearentzat Trump izan da Kubarendako azken 60 urteetako presidenterik txarrena. Trumpek blokeoa indartzeko 240 zigor inposatu dizkio azken 4 urteotan Kubari. Orain presidente berriarekin blokeoaren estrategiarekin bukatzeko bide bat ireki da.